beteta izarrez beteta dukagu Donostia Euskal Herria eta Gumiluz mezkala gutxego izan. Eta platoa bera ere alaxe daukagu. Bai. Izar dizdiratxuz beteta, ez dago gure lehiakidei begiratzea baino, Joseba Guti, izarretan izar. Beteranoen leku hartuta, Miluzen. Bosgarren saioa, 953 euro. Pilatuta, eta gogoratuko dugu beste bertso zale, gure mutilek, eta diru horrekin, bertso saio txukunak eta antolatzeko gogoz zabiltzatela. Horretelako. Ia gaur, sorta dagoen bebai, ongietorri? Ja, eskerrik asko. Iratzi eta Xabat bestalde, ez dakit Miluzen agertzen hasi zinetenetik, alfombra gorrietarata gombidatu zaitu zeten. Ez da alakorik gertatu, ez. Izarren artean oraindik ere kokatu gabe zaudete. Ez, orainik. Baina Miluzen egia da, 2 saio eginda, 207 euro pilatuta badituzu dagoeneko. Erritmo ondo hartuta zikera, ezta? Fenomenoa, ea gaur ere ondo pasatzeko moduan garen. Eta Ione eta Unas, ez dagotuko ditugu. Gabon, ze moduz? Ondo. Bueno, Ione lagunek zarie, batera ikasi, zenuten, Ione nondik zatoz? Ni nator Galdakotik. Unas, zu? Erandiotik. Erandiotik, eta esan dakue ikasten antzerkizale, Ione, bazara, telebistako friki be bai. Horrek zesan nahi du, telebista gustoko duzula. Bai. Nik be bai. Bagara bila, egingu kluben bat edo, ezta? Izango da. Bai. Bueno, Unas, arte kontuak eta gustoko dituzte be bai. Bai, oso, bai. Ondo, leku onera etorri zarete, Zorte on-non, ongi etorri? Mi esker. Eta orain bai, izar guztiak ondo pizuta dauzkagula ikusita. Asteragoaz! Alfombra gorria gure lehiakidei. Joseba Guti, zeuen ganagoaz, alfombra gorria Maria Kristinan bakarrik ez. Egunotan, geukere jarriko dizugu zeuei. Izarren moduan, ia azepareak egoki asmatzeko gaitasuna daukagun. 6 film eta aktoreak. Lotzeko, noragoaz, nordu emaira. Neuk. Guti hartzuleko emezedez. Esan dugu, pelikulekin eta aktorekin lan egingo dugu, hain zuzen ere Euskara sekoitzitako 6 film hauetan, ze aktorek hartu duen parte, asmatu beharko dugu, badatoz aukerak, denpora. Hau patxe beste. Elena Irureta. Erlauntza. Oso ondo? Aitziber Garmendia. Bale. Loreak. Loreak... Jon Elazpiur. Ez? Errementari. Jon Elazpiur. Ez? Irakatx. Oreña. Nagore Aramburu. Kontuz? Ane. Jon Elazpiur. Bai. Errementari. Hartu lekuen? Guti? Gera lau akatzera ere ez gara heldu. Loreak pelikulan Nagore Aramburu aritu zen. Era bikain baten. Han gorpuzten zuen. Oreña, Koldo Almando zen fiziozko lehen film zuzenean aritu zen Erika Olaizola. Hane pelikulan Jon Elazpiur eta Goya sari bat ere eman zion paperark. Erlauntzako protagonista da Aitziber Garmendia, eta ze papera honek ere. Errementarin Uma Brakaglia izeneko aktorea da, aktorerik gazteena, eta bukatzeko haupa etxebesten Elena Irureta ikusi genuen Ramon Agirrerekin batera. 3 asmatu dituzue bai, eta 30 puntu. Iratita Xabat, zegoen txanda izango da, eta nor joango da Maira? Hartu leku Xabat mesedez. Mikel Laboaren ahotik hain ospetsu egin zen, Baga Biga Iga. Kantu herrikoia jolasa da, eta geuk ere jolaserako hartuko dugu. Kantuko zenbakiak dagokion hitzarekin lotzea izango da proposamena. Denpora Xabat. Arrauna. Baga. Baga. Ez da Arrauna? Arrauna. Esan, Xabat. Parkatu. Iga. Ondartza. Sega. Mendia. Kontuz. Laga. Ondartza. Sega. Eriotza. Osondo. Biga. Txekorra. Osondo. Bale, hartu lekuen. No. Ondo, aurrera egina da. Pizkanakan. Justa datorre. Errepaso egingo dugu. Aurrera egina da, harrapatu diozue. Baka olatua baita,
biga txekorrari esaten zaio berriz, iga mendia da, laga Bizkaiako hondartza famatua, boga arraunean ari garela esaten dugu, eta sega berriz eriozak daramana litzateke. Lau asmatuta hori bai, 40 puntu! Ikain! Jon Unaz, estrenatu behar gara, bazari animalia zaliek eta? Bai, bueno. Bai, badaukazue? Animaliarik eta? Inguruen etxien eta? Ez, ondo. Nordo maira? Neuk. Hartu leku naz, mesedez. Pelikuletan ondo dakizuenez, gizaki ez ezik animaliak ere izaten dira protagonista, bizitze realean animalia batzuk, adjetibo batzuekin lotzen ditugu, fikzioan bakarrik ez. Hori da egin beharreko jokue, kasu honetan, denpora? Azeria. Zurra. Osondo. Inurria. Langilea. Osondo. Astoa. Alferra. Ez. Txoria. Alaia. Bai. Oiloa. Izutia. Bale. Astoa. Burugogorra. Bai. Tzitzarra. Alferra. Ez zaigu sartu, hartu leku mesedez. Una, zerri. Sartuta segundotxo bat besterik ez genuen behar, baina ia taula osoa osatu dugu. Programa honetan zein da gongaren arduraduna? Oso zorrotza da. Jong. Jong. Jong, gong, zaten diogu. Txoria bezain alaia izatea entzongo zenuten. Astoa oso animali burugogorra da, eta jendea ere alako izaten da. Txitxarra eta hau da osatzeko falta ditzeguna alferra litzateke. Olioa izutia, zer esanik ez olio hori bustia badago ezta. Azeria zurra eta inurria geu bezalaxe langilea oso. Bai. 5 zuzen erantzun da, 50 puntu. Eta txoriak kantuan aritzen badira zuek orain, txori mutuak izango zarete, ze isilik ariko gara. Eta lehen bikoteari begira jarrita ja, Joseba Guti, zinemaldian gaudenez zure aktore doaiak erakusteko aprobetxatuko duzu proba hau, mesedez, beste behin? Bueno, vale. Bueno, eskerrik asko, Guti, gure plazererako bada ere, hartu lekua. Segia da, baditu, zine mutua, kasu honetan, ze isilek ariko zarete, esan bezala, lau kontzeptu, bi marrazuta, beste biak imintzioka. Denak prest, denbora. Marrazkiarekin hasiko gara? Atea, kobazuloa, meta, lastoa. Belarmeta, bai, zuzen. Iratzmeta, be. Ea ba. Arrausi, txiklea, puxika, aria, aurratza. Baina isilik, Marrazkia? Karratua, etxea. Ondo? Marrazkia, argazkia. Margoa, margolana. Ez? Artelana, zuaitza. Ez? Leioa. Udazkena. Ez. Postala. Gabonetako zuaitza. Berriro ekingo dio. Animo, Joseba. Aldatu. Aldatuko dugu. Krispetak, palomitak, zinema, pipak. Bero. Pipak, artoa, krispetak, palomitak, ez zain. Ai! Hartu lekuen. Ia. Gominolak. Gominolako zonak. Birusa hasi gara imintziok egiten. Bai, hasi da, baina polita aldi berean mikroskopikoa den zerbait horrela erakutsi nahi izatea. Txikia da. Marrazkia rokodromoa zen, ikusten zen? Bazegoen hor, Bueno. Tankera ez? Ez, horrelakorik ez dut ikusi sekula, Joseba. Bat asmatuta lere, belarmetarek 20 puntu zuen markagailura. Oge, oso no. Irati eta Xabat, bigarren proba da zuentzan nola bait, bigarren aldiz hariko zarete, aldatu nahi dituzte rolak edo mantenduko gara hortan, horrek esan nahi du, maitxora joango dela. Ni. Irati, hori da, bera imintzioka bera margotzen, eta Xabatek bota dezala, denetik, asmatu arte segi. Irati prest, kontzeptuak ere bertan, denbora. Marrazkia? Pertsona,
Arautza usoa, ahatea, Ez? ardia, Bero? akerra, elana, iea, Aldatu. hartaldea, Artaldea, bai, ardiazko, artaldea. toalla, zapia, maioiala, parrilla, Ez? Ondo? sua, parrilla, Ez? Ondo? Ondo ari da margotzen, gaztelua, ez, Berriro hasiko da. toalla, marra, Aldatu. eskailera, Aldatu. Sakatu kontzeptua. Markatu. Bale, eguzkia, soinua, bai, abestia, telebistan, irratia, bale. Ondo. Denbora... Agortu zaigu ba. Hartu leku mesedez. Sakea. Sake taula bat. Xakea, bai. Parrilla batera ere joan zaigu burua. Eta esan diogu Xabati, zu probatu eta saiatu esan denetik, igual hainbeste ere, ez? Erdibideko zerbait bilatuko dugu, baina ari gara. Bi asmatuto ondo 40 puntu. Eta Jon eta Unax, estreinekoz, nor jarriko dugu inmintzioka? Ni. Jone, primeran, esan du gainera? Antzerkizalea Bai, badela? antzerkizalea dela. Bai. Ikusiko dugu zenbateko edo nolako antzezlea den. Unas bota aukerak zuk, Guk lagun Bai, behar bai. izateko. Ados, kontzeptuak bertan, denbora. Aukeratu, sakatu ondo. Hori data. Bale. Tximeleta, dantzaria, euskal dantzak. Ez? Aldatu. Pazientzia gitxi. Bai. Marrazkira guaz. Bai. Kutsa etzea, mapa, erreka, Ez? ibaia, Ez? Beste zio zer? Saiatu berriz ere hasita. Ze izan daiteke hori Unax? erreka, Ez. Aldatu. bidea, Bidetik gertu? Bale, aldatu dugu. vale. Etzea, ikastola, teiatua, Bota aukerak, bale. txabola, Bai, Oso txabola, ondo. ondo. Ja, imintzioka edo. dantzaria, Venga, bero, zer da hori? abeslea, Ez. Antzekoa? opera, Ez. Hartu leku Jone. Jotak. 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 Marrazkian laberintua ikusten zen, bai. bai? Bai. Batekin geratuko gara, txabola, ondo, 20 puntu, Jon Unax. Eta hitz eskutura goaz, hitz gakoak erabilita asmatu beharreko hitz eskutu horretara. Joseba Guti, nor duen? Neonik unaiz. Joseba, hartu leku mesedez. Gako hitzak erabilita hitz eskutu hori asmatu beharko dugu, txandaka, hitz bakarrean, aurrera egiteko aukera be bai, txanda pasa egiteko aukera, bagoazen, Joseba, denpra. Arraina, atune, handia, barea, Zondo? leherketa, bomba, hotxa, estanda, Bale, tragoak, erdauek, zazpigaletan, txikitoak, pertsona, txikitero, osondo. gozotegietan, pastelak, belaunetik bera, zangoa, bihurritua, Hoiek bi dira. Bai. Belaunetik, behera. bai, barka. Bale, urrengoa? Baratzean, barazkiak, usaketak, Eta askotan muga-mugan aritzen garen arren, gogoan izan, txanda bakoitzeko hitz bakarra, belaunetik behera, Bai, bat eta bai. bi ziren, hori bai, guztira, lau asmatu dituzue, beraz, 80 puntu. Zazpikalea lege, bizit Bai. moduan onartuta dago, Bai. bakar moduan. Bale, irati Xabat zegoen txanda, berdue? neu, Xabat hartu leku mesedez.
Baia lortzen dugun, eskutatuta daukagun hitz hori, asmatzea, pistak emanda, guazen, denfara. Eskontza? Senarra. Eskaera? Paso. Oparia? Paso. Paso, aldaketa. Eraztuna. Zientzia? Fisika. Pentsamendua? Psikologia. Beste bat? Filosofia. Gorputza? Burua. Aurpegian? Sudurra. Goian? Bekokia. Bestea? Kopeta. Fitxategia? Artxiboa. Bale, Salsa? hartu leko mesedez. Eta hantxe bi informatikariren garunak batuta, Fitxategia, artxiboa. Segituan, Hori bai. Beste bat egia da, hau ere polemikoa da, bestea, antzekoa, horrelako formulak erabiliko ditugu bi hitz ez erabiltzeko, baina 3 asmatuta, 60 puntu, oso, no? Ondo, John Gondek ez bezala malgutasuna. Kasu honetan bai, kasu honetan bai. Beste bat honekin aldala berba bakarra erabiliko dugu, baina Jon Unas nor due? Ni juganaz. Unas hartu leku emezedez. Bat eta bat, garrantzitsu da txandak errespetatzie. Ez badakizu, Jone, paso egiteko aukera bebe bai. Unas, prest basauz denpora. Aldatu. Bale, mamia zen. Aldatu. Jakinduria zen. Airea. Aizea. Autoa. Paso. Aldatu. Hegazkina. YouTube. Instagram. Sarea. TikTok. Konexioa. Wifi. Bestea. Datuak. Bestea. Kobertura. Aldaketa. Interneta zen. Jan. Janaria. Lehorra. Fruitua. Intxaurra! Hartu leku eunaz, mesedez. Eta azkenean, intxaurrak urrutikoak izan dira kasu honetan, eta gerturatutakoan ere punturik ez duze bat ere pilatu. Joneta Unas, lasai dena den. Helburua hau pixkanaka mekanika eta barneratzea data. Hori bai, punturik atera ez duten ez esango diegu. Hore polita, da. Gogoz, zeunden, entzuteko. Ez, nik lehiakidentzat onena nahi dut, baina tarteka publikoak ere beste ñabardura batzuk erakustea polita. Orain arteko lanak ikusteko unea, tartetxu bat hartuko dugu markagailuei begiratzeko. 130 puntu, Joseba Taguti, 140 punturekin Iratita Xabat, Jone Unas, 70 momentuz. Oso, ondo, Iazki, ez dakit zuek Bermio aldean eta Bai? Iluna barretan, badukazu ohiturarik ordu konkretu edo eguneko garai konkretu horretan zerbait egiteko, Iluna barrean, Tolosan joaten gara tragotxo bat hartzera, kaso, biztez gozatu, Tolosari begira. Zuek ere Bermeotik Tolosara begira jartzen zarete? Aukera gehiago ditugu. Badazkazu eta asko zobeak akaso. Izarotik, politxe da urteten, eguzkiz urteten, izaro atzetik agertzen dalako. Iluna barrean beste aldera litzateke, kontua da, Nafarroan, gertatzen dela alako fenomeno berezi bat, eta honako argazki ederrok iritsi zaizkigu gainera, batix ezeizak bidali dizkigu Lizarratik, kontua da, polita direla argazkiak eta momentu hori izendatzeko asmatutako kontzeptu berria ere. Hauek direlako ilunafarrak. Ez dira, ilunabar soilak, Nafarroan gertatzen baitira, ilunafarrak dira. Eta gustatu dizkigu asko, beraz, egin behar daukagu izordu bat, Lizarra aldera joan, ilunafarrak ikusi, tragotxo bat. Banik aitortuko dizut, ilunafarrez gozatzen dudala. Baita, ez da? Bai. Hoiez ere bai. Azkenaldian, bai, ilunafar zoragarriez gozatzen dugula. Triboren berbatoz. Danok prest, hemen errebotea egon daitekelako, eta betiko moduan Triboren berbak erabaki horrak izango dira, urrengo fasera pasatzeko edo ez. Joseba, zeurekin hasiko naiz? No. Eta badator lehenengo taula, adi danok, denpora. Pertsona, ahoz zabala, basaburuan. Sinforosa. Pertsona, ahoz zabala, basaburuan. Papartza. Erratza, derion. Ginerra. Neska pospolina, azpeitian. Sinforosa. Banandu, bastanen.
Banaborratu. Kale kantoian eskutatu, legazkin. Txirku egin. Auzokoa, betelun. Barridea. Xaboia eman oinatin. Txofre egin. Aupa! Bikaina! Zerto! Eta banaborratu banandu bada, Josebak bere bikotekidearen gandik ez du banaborratu nahiko, ze hau ba, errenta, taula osoa zuzen erantzun da, 100 puntu! Ondo! Duramunak esaten zion, inforosa. Sinforosak ez dituzu? Sinforosatxue, gure Mira, sinforosatxue, bitu zederra. Iratisa bat, bigarren taula. Zeuek hasi, ia usten dio zuen. Prest irati? Bai. Babadator bigarren triboaren berbak, denpora. Jipoia eman azkoitian. Blastiatu. Belarritakoak lezaman. Arrakadak. Txakurrak erasora bultzatu, bastanen. Asatu. Zikina zarpaila, larrabetzun. Burruskila. Ez, jipoia eman azkoitian. Blastiatu. Belarritakoak lezaman. Arrakadak. Txakurrak erasora bultzatu, bastanen. Asatu. Zikina zarpaila, larrabetzun. Saskela. Etxeazpiko korta txikia, irun berrin. Gorroa. Ez, Orain bai, jipoia Jone? eman azkoitian. Blastiatu. Belarritakoak lezaman. Arrakadak. Txakurrak erasora bultzatu, bastanen. Asatu. Eta hori da hori puntu gozea Jone. Bestenean ere sartu egin behar, lasai banakakoa da, kasunetan txanda pasa hau, baina azkenean, zuenean erori da taula, bi zuzen asmatuta, 20 puntu. Venga, aitortzak egiteko momento, urruditzen nahi triboren berri. Bai, ez da? Bai, ondo egin nahi dudalako. Jone hasi berbetan, dan Jon Barreka, albuen. Bera, Jon. Hau, aldi berean gozatzeko ere badagoelako, ez da lagunok. Jone Unas, zeuen taula, prest, Jone? Bai. Venga, guazen, hirugarren taula, denpora. Mokadua, bakion. Kankina. Mokadua, bakion, Unas. Kikila. Joseba? Mokadua, bakion. Kopadua. Gaztainaren morkotxa ireki, amaiurren. Irriki zabaldu. Zakila, bermion. Kikila. Afaria, erronkarin. Kankina. Mokadua, bakion. Kopadua. Gaztainaren morkotxa ireki, amaiurren. Irriki zabaldu. Zakila, bermion. Kikila. Afaria, erronkarin. Aigira. Gogorik gabe eskoriatzan. Oh! Kankina. No. Ondo. Eta denboraz larri, baina kikila ere sartu da. Kikile, babile, txitxarrue. Nola bait, lau zuzen erantzun da. 40 puntu. Iztegi aberatzea ilaski. Gauza batzutarako. Eta markagailuetan, 270 puntu. Josebak eta Gutik bikain, 140 Iratik eta Xabatek. Eta Jone Unas, 80 puntu. Lastima! Eta bukatu dela honen bestez, abentura laburra, baina zer moduzkoa, Jone? Oso ona. Bai? Bai. Ez dakit hemen jende asko begira daukazuela eta aprobetxatuz, Unas, mezuren bat, helarazi nahiko bazen. Euskal Herriari. Hori da? Hau pasuek. Hau pasuek, bueno. Hau pasuek, Hau Jone Unas, pasuek, eskarrik asko tortziarren. Eta tribuen berbetatik bueltan ilaski egia da, oraindik ere badela gure tribuaren hizkuntza eta euskararen praktikotasuna zalantzan jartzen duenik, ezta? Iruen txatxarrau? Bai, atzerrian bidaiatzerakoan eta esaten dute ez dela inpraktikoa. Bueno, ez jakintasunetik datozen adierazena dira. Zalantza barik? Jakin dugu, Japonian esaterako, badela mendi eremu esparru zoragarri bat, Aizu izena duena, Aizu. Eta horrek esan nahi du, joan nahi baduzu Aizura, joan zaitezkela treneko txarteldegira, eta esan, Aizu, Aizura joateko txartelak, Aizu, Aizura. Aizu. Eta horrekin, Japonian ere euskaraz, Aizu? Ondo, ikusten duzue, Edu Lartzagurenek Twitterren jarritako argazkia. Hori da, zuek ere atzerrian zabiltzatela edo, horrelako jarri eta partekatu. Oso ondo, bigarren fasera goaz. Joseba Guti, Iratita Xabat, 0 zuen markagailuetara, asartu barik ez da? Pospozik. Bai, Gustora esan duzu dena, 0. 0an jarriko ditugu zuen markagailuak, bestak beste bigarren fasean, puntuak pilatzen hasi beharko garalako, badakizue sokatirarako, finalerako, gauzak estu jartzeko bion artien, zorterik onena. Eta definiziotara goaz zuzenean, definizioa guk eman, eta zuek kontzeptu asmatu, txandaka, Joseba aurrena,
guti ondoren. Biok prest, denbora. Lurrazalaren zatirik handiena estaltzen duena. Itxasoa. Itxasoa. Lasai dagoenaren egoera guti? Lasai? Sosegua. Sosegua. Eta gai jakin bati buruz asko dakiena? Jakintxua. Zuzen, buruz-buru aritzeko jarduna, lehiaketa. Norgehiagoka. Bai horixe, norbaiten ardura den betekizuna? Zertzua, bartzua, norbaiten ardura. Ez, probatu? Garaua, zeregina. Hortxe, kargua zen. Aldaketa nabarmenak eragiten dituen gertaera guti. Irautza. Bai, hitzezko liskarra berriz, Joseba? Xestra. Xestra. Erabaki baten oinarria. I dago hor. Irizpidea. Irizpidea. Ondo, balere bikain, ezei asmatuta, puntu zaparra da, 60 puntu zuen markagailura. Galdera bat dauka zuretzat pertsonala. Bai. Umetan jolasten zenuen aurkezle izaten, lehiaketa baten edo? Zergatik? Dinot, zuzena bai! Zuzena, bai? Bale. Urte luzetako fantasia izan delako, behingo batik lehiaketa bat aurkezteko aukera eman didate, eta aprobetxatzen. Da orain gozatzen ari zara une oro. Ez duzu guztoko? Bai. Bai. Baina, zalantza zan. Ados, umetatik ere aritu izan naiz horretan. Zuek umetatik lehiakide izan nahi izan duzue? Ez. Bai, irati bai, apurbet bai. Iritsi da, helduaro eta hemen zaudete. Eta soka luzatzeko preste, 60 puntu besteek, ea zuek markagailua betetzeko aukerari daukazuen. Denbora! Elkarrizketak eta ohar teknikoak jasotzen dituen testua. Gidoia. Hobe da 2 kaskar baino, bat... Ona. Ajuria enea dagoen hiria. Gasteiz. Eta bizibidea ateratzeko balio duen jarduera. Ogibidea. Gauzak garraiatzeko etxekotutako aberea irati. Zaldia. Eta zaldiaren ibilera xabat? Trotea. Ez da zuzena? Tosta. Trosta bai. Senperen dagoen ur geldizko eremua. Aintzira. Hori da. Eta sasiaren fruitua jateko ona dena? Masusta. Oinaz ematen den ukaldia. Ostikoa. Ostikoa bai. Eta bereziki bizia den mina? Oinazea. Mina eta sukarra arintzeko erabiltzen den sendagaia? Aspirina. Osasun egoera ondatzen duena berriz? Eritasuna, ondo. Eurak asmatzen, eta gure publikoa mazusta. Hemen danok jolasten ari gara etxian seguru zuepe bai. Zuek, 11 oso ondo, 110 puntu. Hau ere dakizuen moduan oso nada guztiontzat, Joseba guti pozik, irati eta xabat puntuak biltzen da biltzezelako, puntu hauek gero danontzat izan daitezkelako. Eta puntu hauek bakarrik. Gero eta gehiago asmatu, gero eta beto, ezta? Hori da. Joseba guti, eroglifikoak datoz. Lehenengoa, denpora. Madarikatu hori. Kae birra tatua. Mal badarantzuna zati? Malapartatua. Malapartatua, oso ondo. Cervantesek gaizki, mal, aparra, ikusten genuen, malapar. Boris Johnsonek tatuajeari nola esango lioke? Tattoo. Malapartatua, oso ondo. Eta oso presente Boris Johnson. Oroar, luzen. Bai, Joseba guti, bigarren eroglifikoa zuentzat, badator, denpora. Itzaletan hartzeko hobea. Nor da, ze ikusten da? Itzaletan hartzeko hobea, begiolioa, begirada, aktorea. Zein? Olioa da bekoa, ez? Olio, gas, olio, gasolina, olina. Gasolina bada, baina zerbait falta zaio? Begiolina. Olina bai. Txak, Norris, txak. Gasolina, gas kenduta, olina, txakolina. Txakolina. Getariko erregina. Getariko erregina, hori da? Eroglifiko egin du Chuck Norrisak bera. Horreak izan hain gogorra eta zaila. Bera bezalako xea. Basarete zaliek, txakolinana. Chuck Norris ez. Chuck Norrisena baino gehiago. Txakolintxu batzuk, bai, ez da? Gerizpetan edo guzkitan?
Guti zeo zer esan, neuri. Fresko. Fresko, ederto. Gutik, garuna eroglifikotan hauga orain. Ba, hirugarrena dator, eurentzat, denbora. Ekitaldian joko dugu, Idi musu. ez. Txal Goikuen zer da? Txala. Bale, txal baderan Txala musu. Ez? Bekuen zer da? Musu ez. Txalugari. Txalugari. Ez. Txal. Txalasko. Ez. Txal... Txal. Txalo. Txalo. Txal aparta. Aparta. Keinu hori. Ez duzu horrela egiten zuek? Keinu hori. Aparta. Joseba, Txal aparta. ekonomian datu bat aparta denean zer egiten duzuzuk? Ez duzu keinu... Horrela. Faltaitezkigun bi, orduan. Lastima. Hori bai. Bat asmatu duzu, Beraz, 30 puntu. Iratitasa bat. Izerditzeko momentua zuentzat. Karo, ondokuekin begiratu bai, barregin, euren artien komentatu bai. Orain fokuak zuen gainarrita. Lehenengo eroglifiko eurentzat, denbora. Zer egingo dut Xolomoarekin? Adobatu. Adobatu. Upai. Bale. Oso ondo. A, bat ikusten zen, do, bat ikusten zen, eta batu, adobatu. Ondo irati, tita. Bai. Bazegoen hor, zaletasunen bat, Xolomo adobatuarekiko? Ez. Ez? Baina nota dodala ikusiot eta ado eta gero ba adobatu. Eta Xabatek esan du, ba oso ondo. Bai. Begon daizula. Ondo, bigarren eroglifikoa badator, denbora. Zenbat beldur eta... Txite, bi... Txi, momentu baten bada erantzunen zatin. Txi eta te. Izan leike bai, txietate bai. Txi eta te. Antxietate. Oso ondo. Zenbat beldur eta antxietate. Han, hemen, hor, han, txietate. Han, hemen, hor. Urrengorako pistak dira. Ah, begira. Claro. Kontuz. Eroglifiko honetan han agertzen zen urrenguen hor agertuko da, hemen. Ega da, antxietateak sekula ez duela alako pozik eragin, Antxietatea! Bai! Begon daizuela. Hirugarren eroglifikoa denbora. Zu baino gehiago makilatzen zen... Takolo. Takolo. Oso! Tako bat. Lo. Takolo. Eta gastronomia lagun, Eroglifikoetan. Xolomo adobatua eta takoa, eta primeran, 3 asmatuta, 80 puntu! Aldea asmatuta, baino. Bai. Joseba eta Gutizuk lehen aipatutakoarekin kontentu hori bai. Soka euren aldera ere etor litekelako. Bai. Bada ez da komeni zaizue puntua pilatzen. Lana bestiei utzi, da gero puntuak hartu, eta horrelako estrategia. Eta hortarako txanda orain, puntuak pilatzeko alegia, esaldi bihurrietan, esaldiak osatu, esaldiak antolatu, ea antxietatea apartekorik ez dugun sumatzen hemen. Joseba eta Guti prest, denbora. Gustatzen zaio. Gizilekuz. Zazpi urtez behin. Bai? Gizilekuz aldatzea gustatzen zaio. Bai? Zan? 7 urtez behin, gizilekuz aldatzea gustatzen zaio. Zara? Ja, nik egia da. Umetako aurkezlear, Karo. ametsa bete egin beharrauka esaldia osorik irakurrita. Zara ongi, ematen Oso duen ondo, hemen. Behin hasita gero, hori zailena akaso, bidea oso ondo burutu ondo duzue. mutilek, bikain. Primeran, bokalen txanda orain. Denbora. Katez gain. Ez da katez, Akatze. aurretik bokal bat. Okatze. Ukatze. Ka aurretik bokala. Akatze, Ez da. ukatze, ikatze. Ez. Ikatza. Ez. Okatza. Ez. Katze gain baten suarrak eman, ez gain xabant horri. Ekaitza. Ekaitz. Ekaitz gain baten. Ez, ekaitz. Egun, ekaitz egun baten. Ekaitza, bere hortan, Gure gauzak. Urrengorako prest. Estrategia ezberdinak irakurtzen Bai, aurrera, ez da. atzera. Bat isilik bestea begira. Bai. Joseba eta Guti, biak erne behintzat. Urrengoren txanda, denbora. Komeni da? Ez. Bizi osorako. Ez. Ez. Da? Komeni? Komeni? Bizi osorako. Ez da komeni? Madarikatzea. Ez da komeni? Aserretzea. Bizi osorako madarikatuko baitzaitu. Madarikatuko baitzaitu. Oso ondo! Eta hemen ere ez bihurri hori. Ez, eta nola esan baietz, azkenean osatu duzu. Baina, bizi filosofia, Bizi Ez da filosofia. komeni aserretzea. Guk aplikatzen dugu hemen, miluzen, nahiko jende latzaia. Tatuaje baterako, tatu baterako. Tatu baterako. Laugarren eta azkena, bikote?
Demora. Elezaharren arabera, eguzkiarekin eta eguzkiaren eta ilargiaren ilargiaren dama da. Bale! Ama da. Baina ama. Ondo. Butik esan du ama. Ondo. 70 puntu, bakoitzari berana. Onak dire esaldi bihurrietan, bakoitzari berana. Mutilek, 7 urtez behin bizileku aldatzea gustatzen zaio, ez da komenia sarretzea bizi osorako madarikatuko baitzaitu, elezarren arabera guzkiaren eta ilargiaren ama da. Nor da? Mari, hanbotokoa. Pues dezagun? Mari? Bale! Oso, no! Mari! Ondo? Bai. Zona, Bai. Abestia ere. Komodina, agertu zaigu. Oso ondo. Joseba Guti zegoen zereginak egin da, momentuz. Iratita xabat, zeregin horietarako prest. Bai. Estrategia bereziren bat baliatu nahiko zenukete? Ez. Zer da, aurrera egitea. Alden moduan, eta? Bueno, begiak erne sikiera, eta guazen lehenbizikoa antolatzera. Denbora. Antzinako. Zibilizazio. Ez, antzinako. Antzinako. Greziarrek erabiltzen zuten. Eta zibilizazio askok. Beste zibilizazio askok. Ere bai, hori da, antzinako greziarrek erabiltzen zuten, eta beste zibilizazio askok ere bai. Bale. Bueno, saltoka joan gara, Do? baina osatu dugu. Zer zera zu, greziarra edo erromatarra? Beti egiten didate galdera bera. Ez dakizu zer erroman izan nahi zaurten, lehenbizikoz, eta erromatarra izan nahi dut betirako. Grezia ez dut ezagutzen, zuk biak, kaso? Dinot, zibilizazio aldetik. Ez, bueno, ni zibilizazioa gaur egongoa. Zu, itazki? Grezia. Grezia, zondo. Bokalak, orain. Demora. Familia. Honetako. Amabi. Kideen. Arteko harremanak. Bota. Gora beratxoa dira, bai horixe. Sekretu bat kontatuko. Sekretu bat. Nostalgia puntu batekin. Bai. Proba honetan, Kike horrela jartzen zen. Maitik ateratzear, zeube bai. Nire bai. Bai! Ze bolita. Ze lekukona. Eskatzen du, Zentzume guztiak aktibatuta, zuei laguntzeko prest. Laguntzen ez erortzeko, oso ondo. Eta momentuz oso ondo arizarete, Eutsi horri, eta hurrengoa antolatu, denbora. Garrantzitsuak. Ez. Batzuek. Kontsultatzen Ez, dute. batzuek. Erabaki garrantzitsuak hartzeko kontsultatzen dute. Ai, no. Dale. Gero horrela geratzen zen edo ez? Ez horrik. Gero ia horrela. Eta klaro, ez da ikusten. Eskarren hauen ni. Sekretua kontatzeko. Eta ilasik ere bai, primeran. Hau ere osatuta, azkena ere osatuko galenu, bikain. Demora. Ez da egunkarietan. Aurkitu badaiteke ere. Batzuek. Ordaindu. Egiten dute. Iragarpena jakiteko. Bai! Guau! Eta publikoan ere agituta, Argiturak, Pistak hauek. Laurekin 120 puntu, zuen markagailura, eta pistak. Antzinako greziarrek erabiltzen zuten eta beste zibilizazio askok ere bai, familia honetako 12 kideen arteko harremanak gora beratsuak dira, batzuek erabaki garrantzitsuak hartzeko kontsultatzen dute, egunkarietan aurkitu badaiteke ere, batzuek ordaindu egiten dute, iragarpena jakiteko. Zer da? Horoskopoa. Komodina jokoan, horoskopoa da, ikus dezagun? Bai! Komodina! Zu zara Ilaski, horoskopoan... Piztiz. Eta ni Virgo. Virgo zara? Eta horrek esan nahi du? Oso ondo konpontzen garala. Seguru, hori badenek. 180. Badago aldia markagailuetan, baina puntuak alde batera eta bestera dantza egiteko aukera asko be bai. Joseba Guti, sokatira zauekin hasiko gara puntu gutxien dituzuelako, beraz prest guztiok, badator, sokatira. Azteko prest, Joseba Guti? Denbora. Gipuzkoako zein museotan ari dira berrera ikitzen 16. mendeko San Juan baleontzia. Albaolan. Oso ondo. Iratitxa bat, denbora?
Zein da sagarraren zukuarekin egiten den edari alkoholduna? Sagardoa. Bale. Joseba Guti. Denbora nola izena du helburua, muskulatura garatzea duen kirol disiplinak? Halterofilia? Kulturismoa. Nafarroako zein herritan dago Jorge Oteiza museoa? Altzuzan. Osondo. Irati Xabat? Guazten, denbora. Zein tresna erabiltzen da herri kiroletan enborrak ebakitzeko? Eskola. Osondo. 93 segundu, eta komodinak oraindik, erabiltzeke alde batean, zen bestean. Joseba denbora, zein animalia janez ospatzen zituzten Asterixek eta Obelisek garaipenak? Basurdeak. Osondo. Irati Xabat denbora, zer esan nahi dute abe siglek? Paso. Helduen alfabetatze eta berreuskalduntzerako erakundea. Asiako zein herrialdetan dago munduko eraikinik garaiena? Hong Kong. Dubai. Zein probintziatan daude enkarterriak? Bizkaia. Bale. Eta erdialdera etorri da, ikusi duzue, txanda berean akats asko egiteak, zigortxo hori duela, eta komeni dela, paso egitekotan ere, paso azkar egitea, ados? Ea ba. Joseba Guti, denpora, nola izena du Sintxanen txakurrak? Paso. Elur, nola izena du Real Unionen zelaiak? Gal. Osondo. Eta hemen jendeak barra egin du, elurren izan entzundakoan, elur Sintxanen txakurra, bigarren zuzen erantzun da, denbora geratu da, soka norabidez aldatuta. Irati Xabat, denpora, zein kiroletan nabarmentzen da Miren Urkiola? Komodina. Bale, arri jasotzean zen, oso erabilita. Baina, minutu eskasik geratzen da, Josebak eta Gutik puntu gutxiago, baina komodina eskuartean daukate. Joseba eta Guti, denpora, batuketa bateko gaiei nola deitzen zaie? Batu gaiak. Osondo. Jarraituko dugu, denpora, zein urtetan igo zuen Everest lehen emakumeak? Ia bertzerion da 89. 75. Zein da landare enbor mamitsua ostoen lekuan arantzak dituena? Kaktusa. Osondo. Eta kaktusak, aukera mandu, denbora geratu, arrazpizka bat hartzeko, sokatiraren amaiera aldera ere gerturatzen ari gara, 39 segundo, Joseba eta Gutiren txapa. Denpora, zein da Nafarro garaiko iparrekialdean eta Zaragoza ipar mendebaldean dagoen urtegia? Esa. Osondo. Irati Xabat, denpora, zenbat errape ditu behiak? Hau. Bat. Europako zein ibaik zeharkatzen ditu herrialde gehien? Rin. Danubio, nola du izena zetak taldeko abeslariak? Peio. Reparaz. Peio Reparaz, bale. Ondo. Eta errape bakarran lautiti, noski. Presaka ere botatzen direlako erantzunak noski. Joseba Guti, denpora, zein da alergiarik ohikoena? Komodina. Guau, oso ondo erabilita. Polena. Eta komodinari alergiarik bat ere ez. Ez. Aukera ematen duelako. Soka bestaldera bidaltzeko Irati eta Xabat, ez dago ezer erabakita oraindik ere, 15 segundo, animo. Denpora, nola izena du Gasteizko aireportuak? Foronda. Bale. Joseba Guti, denpora, Zuberoko zein herritakoa da Niko Etxart? Ziriki. Osondo. Eta bikaina oskatua, 5 segundo faltan, bueno, errentatxo bat Iratik eta Xabatek eaz gertatzen den, azken hauetan. Denpora, 1980ko hamarkadako zein urtetan hasi ziren EITB-ren emisioak? 82. Osondo. Denpora! Eta azkena zuzen erantzute horrek nola aldatu duen panorama, markagailuak horrela Irati eta Xabatek 254 puntu, Josebak eta Gutik 256. Joseba eta Guti, zaio zoragarri egin duzuen, bueno, kontrario itxalbak emoten bebai, sokatira bikaina eta ederra ikusi dugulako, zemur, Joseba Guti? Bueno, ez gara nuarbe, baina ondo. Eta arizarete, Niko Etxart altzukukoa dela ez zaigu sekulaztuko gainera, eta horrekin ikasten jarraitu eta bihar buelta egiteko aukera. Hau pasuek, bihar arte! Arte!
Iritsi gara finalera, iritsi zarete finalera, Iratita Xabat, segulako lana egin da gaur ere, 254 puntu pilatu dituzue, horiek euro bilakatuko ditugu, eta aurreko guztiekin pilatuta denera 461 euro irabaziak, eta horrez gain, gaur finalean, zakuan jokoan, 3.596 euro. Kontuan hartzeko moduko jokua, Ez da berriketa, Ondo. Donostiako zinemaldian sartuta gaude bete-betean, jolaserako aitzakia emango digu horrek. Zakuaren bilagoaz. Europako 3 zinema jaialdi ospetsuri buruz dakizuena erakutsi beharko duzue, eta eremuak zinemaldia, Berlinale eta Mostra. 7. artea deitzen diote zinemari, Donostiako zinemaldia, Berlingo Berlinale eta Veneziako Mostra, 3 A kategoriako zinema jaialdiak dira goi mailakoak, hauei buruzko zenbait datu emango dizkizuegu guk, eta zuek dagokion jaialdian kokatu beharko dituzue, guk emandako eremu hauek eta kontzeptu hauek. Hasi egingo gara. Lehenengo kontzeptua. Hartza. Berlinale. Kokatu dugu lehenengoa. Urrengoa. 1992. Lehenengo edizioa egin zen urtea. Ez dakit. Izena baina ez, Berlinale. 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 Urrengoa. Loreak. Loreak. Oso Zinemaldia. zorik euskaraz. Zen lehenengo filma, izan zen leian. Urrengoa. Ander. Eskaini zen lehenengo euskarazko filma. Berlinale. Bai. Berlinale. Víctor Erice. Lehenengoa saria irabazten. Ez dakit. Bai, total. Mostra. Urrengo kontzeptua, maskorra. Zinemaldia. Azkena falta. Lehoia. Mostra, izango da. Beste ditan, Mostra. Ez? Ez dakit. Hartza Berlinen da bai hori seguro. Sartu ditugu. Guztiak, zemuz? Erdiak edo igual. Hiru. Lau. Ba, maskorrarekin hasiko gara, iasmatu dugun. Bai? Zuzen, horixe baita zinemaldiko film onenei ematen zaien, Garaikurra. Eta hartza, ikus dezagun? Oso ondo. Hori da, hau, Garaikur forman Berlinalen, noski. Eta lehoia, mostran. Gain, Oso ondo. Garaikurrak oso ondo identifikatuta. Ander filmarekin zalantzak? Bai. Danekin, ja. Ikus dezagun, aber, Berlinalen ondo kokatuta dagoen? Bai, Bai. Trukakia dator, Berlinalen eman zuten lehenbiziko euskarazko filma izan zelako. 2009an, Ander. Loreak zinemaldian, 1992 Berlinalen, Víctor Erice mostran. Aldatuko duzue, trukaki erabiliko duzue? Ez dugu erabiliko. Ez dugu erabiliko? Ez. Babadoa, etorri da moduen. Loreak filma zinemaldian jarri dugu, bai? Zalantzarekin? Bai, Irati? zalantzarekin. Xabat, Zalantzarekin, bai. Bai. Zuzena da, zinemaldian? Ikus dezagun? Bai. Bai, hain zuzen oso osorik euskaraz
zen lehenengo filma izan zelako zinemaldiko sail ofizialean. Ikusi nuenik bertan eta unkitu be bai, oso ondo. Lehenengo edizio egin zen urtean, 1992 esan dugu, Berlinalen. Zuzen alda? Mostran eta Victor Revize zinemaldian saritu zen lehenengo aldiz. Baina zinemetan ikusteko moduko saioa eskaini diguzue gaur, irapita xabat. Oso 461 euro ere pilatu dituzu, eta aurrera egiteko bidea. Eta izarren diztirarekin bai eurek eta bai zuek etxien badakigulako hor zaudetela. Eskerrik asko egotearren, gozatu zinemaz, gozatu telebizioaz.